Lehenik eta behin eskerrak eman Aldundiari berriz ere Getxorekiko konpromisoaren adierazpen baten aurrean gaudelako Getxoarteren ekimenen horretan. Eskerrak ere Euskal Herriko Unibertsitateko Arte Ederretako Fakultateari eurekin egindako lanari esker ere Getxoarte errealitate bat da. Azpimarratu kulturetxeko lana ere, orain dela gutxi eduki dugu sari bat eta behin eta berriro jartzen da mahai gainean euren profesionaltasuna eta lan ona. Eta nire aldetik pixkaten nire postasuna eta arrotasuna adierazteko, ezta? Getxoarteren 10. edizioa, nik esango nuke urtean zehar Getxoko programazio kulturalaren artean, zabalaren artean nolabait dela balore gazteen aldeko aposturik ikusgarriena, eta hori guretzako oso importantea da, ezta? Edizio hau kontutan harturik 574 artista gazte pasain dira Getxoartetik, eta jakin badakigu askorentzako izan dela lehenengo aukera euren lana, euren espresioa nolabait jende aurrean erakusteko, eta ez bakarrik jende aurrean, kritiko eta mundu espezializatuaren aurrean erakusteko eta kontrastatzeko azken batean. Beraz, guretzako aukera hori zabaltzea oso importantea da eta azpimarratu nahi dut. Eta artistak ez garen entzako, hau da beste guztientzako ere zabaltzen da oso aukera politan nolabait nik izango nuke joera freskoak, joera berriak eta artea nolabait arte freskoarekin gozatzeko, herriaren erdigune horretan, aretako plazan, eta beraz nik animatu nahiko nuke jende guzti hurbiltzera, ez bakarrik Getxostarrei, gure inguru guztiko jende guztia sensibilitate artistiko pixka duen jende guzti hurbiltzera eta gozatzeko gurekin espresio artistiko guzti hauekin, ezta?